Arrate itzaletan, argia, aurkituko dugu, argiek ere izaten dute itzala. Bai, egia esateko, hori da ipuinen duten aria nolabait esateko. Ari luze bat eta zintzilikario batzuk, hor, ipuinak, baina aria hori da, argia eta iluna, eta argiaren gandik ateratzen den iluntasuna be bai. Edo, zuk esaten zenuen moduan, alderantziz. Hori ipuinaren arabera. Nolabait konpentsazio mekanismo bat suertatzen da hor, eta askotan badakigu batzuentzat oso onuragarria dana, besteentzat kaltegarria izaten da. Eta bueno, hildo hori hartuta, hautatu genituen ipuin hauek, eta hor junda antologia. Naiz eta gero ipuin bakoitzak bere gaia eduki. Ipuinak oso ezberdinak dira, euren artien. Ipuinetako pertsonaiak ere oso ezberdinak izango dira, abia puntuak ezberdinak dira. Jolasa handia dago liburuan zehar, eta esaten zabiltzen agian, aria izango da estil hori, kontakizunak dakarren estil hori, baina oso ezberdinak izango dira zortzi ipuin. Bai, ipuinak autonomoak dira, independenteak, oso desberdinak, lotuak daude, edo hilbanatuak nolabait ari horrekin, baina bai, desberdinak dira, abiapuntuak ere oso bestelakoak dira, eta pertsonaiek ere ematen dute kutsu desberdina, ezta? Baina historia bakoitzak bai gordetzen du hori, gai baten inguruan izaten da, eta garapena ere berezkoa da. Nola sortzen da ipuin bat? Burura datorkidan, lehenengo galdera, dinot kopiatze aldera ian eupen gaitasuna daukadan, zer behar da? Batzutan segurazki pertsonaia, edo zehozek piztuko dizu arreta, beste batzutan historia izango da, beste batzutan egoera izango da, batzutan amaiera izango da, edo hasiera zer behar da, edo denetarik apur bat? Bai, izan daiteke denetarik apur bat, baina nire kasuan behintzat, nik oso presente izaten ditut tramak. Niretzako oso interesgarria da tramen mundua. Tramak, azpitramak, eta hor igotzen dira pertsonaiak. Behin edo behin ere, eduki dut pertsonai bat hor buruan, eta honen inguruan egin behar dut zeo zer, baina normalean alderantziz izaten da. Trama hartuta, horren gainean igotzen dira pertsonaiak. Baina sorrera edo lehengo ideia eta desberdina izaten da. Batzuetan, askotan nire kasuan behintzat izaten da eszena bat. Eszena bat etortzen zait, irudikatzen dut, eta esaten dut, klaro, nik pentsatzen dut eszena honetan hau eta bestea interesatzen zaidalako, eta orduan hasten naiz garatzen. Eta hor barruan kokatzen diren pertsonaiek, batzuetan muturreraino eraman da, ikusi behar da nola erreakzionatzen duten. Eta niretzat joko hori oso interesgarria da, oso divertigarria. Arruntak ez diren egoerak esango dugu, edo bai, pertsonaia oso arruntak izango dira, baina ze gauza gertatzen zaizkien, ze joku ez da, arrate egan egingo dugulako, eta gauza askori buruz gogoeta egingo dugu, baina oso arruntetik, eta ez da bat arrunta, ipuinetan gertatzen dena. Hori da, egoerak hasiera batean ohikoak dira, baina iristen da puntu bat, non ja ezohikoak hasten dira izaten. Eta nik uste dut, guri ere bizitzan askotan horrelakoak gertatzen zaizkigun gauzak izaten direla, ezta? Abiatzen zera egoera erabat arrunta normal, eta gero, zirkustantzia batzuk horre gurutzatzen dira, eta hor, dantzan egin behar du pertsonaiak, ezta? Hori guztiarekin, ezta? Eta pertsonaiak ere guztiz ezagunak edo ohikoak izaten dira, baina momentu batean egiten dute horrela, eta ez duzu, ze gertatu zaio, pertsonai honi, baina gero pentsatzen duzu zure bizitzan, zure historioan eta ez duzu, esken niri ere hau gertatu zitzaidan duela, ez dakizen bat urte, hau gertatu zitzaidanean, ez da? En fin, bai. Gustatu zait, zaure berbak dira, errealitatea bihurritu. Bai. Gustatu zait hori. Gero, egia dalako, gauza errealak izan daitezkenak, baina irakurle moduan bebai, lehenengo ipuinetik ja, esaten zu,
benetan izango da pentsatzen ari naizena, eta ja lehenengo ipuinak pista ematen dizu, bigarrenien, ja beste jarrera batekin, bateko bigarrenetik hirugarrenera, eta bar. Egoera batzuk bihurritzea asko gustatzen zait, interesatzen zait. Eta esaterako, lehenengo ipuina aipatu duzulako, emakumeekiko... Asko gustatu zait. Bai. Liburua zelan hasten dan, ez da? Bai, kariño handia diot ipuin horriz, Marquez izena dauka. Emakume bat izango da. Preso ohi baten kontakizuna izango da, bai. Gustatzen zait hainbat arrazoiengatik ipuin hori. Edo nolabait esateko eroso sentitu naiz ipuin horrekin. Alde batetik, zuk esan duzun bezala, presoi bati buruzkoa da, eta nolabait islatzen da gure herrian behintzat bizi izan dugun gatazka. Ja, adin bat daukagunok behintzat, ezagutzen dugu gutxi gora bera gatazka hori ze izan dan, horrela nahiko zuzenian bizi dugulako. Eta, ez dijoa horretaz, badakit, baina zertzela da hori agertzea interesatzen zitzaidan. Baina horretaz aparte, berari gertatzen zaiona, ez da preso normal bat, egiten diotena ez da normala, eta orduan ez dauka norekin partekatu, ez da? Orduan, hori zure inguruko, inkluso zure inguruko realitatetik egotia ere, nietzat hori interesgarria da, ez? Pentsatzea, zer gertatu zait, nun dago, zer da hau, bizitza hau, ez da harritzekoa da, egoera guztia. Esan duzu bai, liburuari dagokionez, sakrifizioa hitza. Aipatu duzu, liburuari buruz hitz egiten egon gara nien, pertsonaia guztiek izango dute zer. Hortik esan dugu lehenengo liburuan, kartzelero bat izango da emakume bat, beste emakume nagusi bat izango da, guztiok doble bat omen dugu, ezta? Umetxu bategaz beste ipuimaten protagonista, aite hiltzen zaion emakume hori, fikzioan sartuta bizi den beste emakume hori. Emakume horiek, alaba hori, azken ipuineko esate baterako, emakumeak sakrifizio hori bai, badago joku, jolas, esaten gabiltzen hori. Askotan egoten da, komentatu ditugun egoera horiek muturreraino eraman da, sortzen da sakrifizioa. Hau da, zuk zerbait sakrifikatzen duzu kontziente edo inkontzienteki, beste pertsona horiek hobeto egoteko, edo beste pertsona hori, edo egoera oroa hobetzeko, eta orduan hor ematen da sakrifizio bat. Ipuin guztietan agertzen da hori. Batzuetan sakrifikatzen da objektu bat, bestetan animali bat, bestetan pertsonaren bat. Eta horrelako sakrifizioak guztietan daude. Ez da jun behar bila, nik sartu dut, nik nahi izan dudalako, baina liburua erraza alda irakurri hori ikusi gabe. Baina hor egon badago. Ipuin bakoitzak ere bere sekretua dauka, eta nik sartu dut nahitan, eta ipuin batzuetan oso azkar ikusten da, bestetan ez hainbeste. Aldatzen doazen egoerak ipuinetan, aurrera doazen ipuinak esan dugu, zer gertatuko da, aldatzen doazen pertsonaiak hausnartzen dugu bai, gustatu zait bai, esaten dugu nien, karo, geukara, baina gu ezberdina gara bizitzaren momentu ezberdinetan. Bai, klaro. Badauka liburuak horretatik. Bai. Egia esan, pertsonaiai tokatzen zaie edo egokitzen zaie momentu batean argi aldean egotea edo ilun aldean egotea. Batzuetan ilunerantz doa pertsonairen bat, Star Warsen bezala. Alde ilunera noa, baina edo nahi gabe, edo nahitan, baina nik uste dut bizitza olakoa da. Eta argian egon den pertsonairen bat, niri igual simpatikoa egiten zitzaidan pertsonai bat, esaterako ipuin batean eskatsa bat agertzen da, eta hasieran identifikatzen naiz berarekin, baina gero nik erakutsi nahi nuen ze gaizen segulako aztekeriak egiteko ere bai. Orduan, bere helburua lortzeko. Orduan, hori erakutsi behar nuen eta modu pizkan mingarrian erakusten dut. Mingarrian niretzat, Osea, ez dakit pasatu nahi zen, baina nik uste dut horrela garbi galditzen da. Logikoa da. Ez dut esan nahi normala denik, logikoa.
Orduan, bai, ematen diot garapen hori, eta bueno, horrela bukatzen du, ez? Karo, zer da normala. Hori da bestea. Eta liburu bat idazten hasita, ja, lizentzia horiek hartuko ditut. Bai, zorionez, Zorionez, errealitatea bihurritzeko eta irakurle moduen bueno, pelikula hori montatzeko, ez da? Hori da. Batzuk oso pelikula dira? Dinot, ikusten da, trama hori gertatzen ari dena? Bai, egia esan, burua pizka zinetikoa daukat. Esko gustatzen zait zinea eta, bueno, seriak eta barrez da, irudien mundua eta orduan bai saiatzen naiz transmititzea dena ikusten dudana, are gehiago usaintzen dudana, o suabea dan edo latza, gustatzen zait hori dana transmititzea, eta bai, bestalde ere akzioa egotea, nire liburu guztietan uste dut akzio desiente daula, eta niri asko gustatzen zait. Eta grosarik eta derri ipuinak sortzea, ipuin oso zalia nahi ni. Bueno, generoak berak usten duen guztiarekin elipsi asko dagoelako hemen, naiz eta maiera bat izan zeuk imaginatu behar duzu zer datorren, zer egon den, eta ederra. Azalabe berezia, margotu egiten zu, Arrate? Bai. Bueno, margotu, pinte egiten dut, baina noiz edo noiz. Bolada batzuetan bai dedikatu diot gehiago, benetan gustatzen zait asko margotzea, normalean olioarekin margotzen dut, baina ez da idaztea bezala. Gustatzen zait, bai, eta egiten dut aldudanean. Idatzi aldiz egin behar dut nahi ez dudanean be. Osea, ja ateratzen zait eta ja hori da nire kanporatzeko euskarria. Zeure margolan baten zatitxu edalako nau. Hori da, aterata, eta hori egin zuten lana egia zen argitaletxekoa da, beraiek egin zuten hartu txori hori, beste gauza batzuk ditu margotuta inguruan, baina hartu motibo hori eta horri pini zuten bai.